Gure egitekue da, azkenin Learti bai eskualde honetan, nolabait enplegu sortzen lagundu, ezta? Garapen ekonomiku deitzen dan hori bultzatzen gabiz jajundan urte piluen, bai? Horretarako zeitxogu, alde batetik eitzen da lan asko ekintzaile edo enprendedore dizen pertsona hauekin, eta gero baita beste lan handixe da enpresa saria emote jakon laguntzi edo babesa, ezta? Oso gatsa da ekintzaile izetie, oso gatsa da norberan enpresi martxan ipini eta mantentzie, urrengo urtietan, eta nahi izen dugu rekonozimiento txikitsu hori emon, ezta? Lehengo kategorixi. Negozio, ideia, berritzaile, honenari, saria. Gregore Iuga, GMAO Ingenieria. Egia esan ez noen, espero, baina, kriston postasune da, jakitea, lehenengoko sari hartu dugule, eta, aurrera ez, esango genuke. Zena urtetan dan proiektu, eta, juegotxu. Bigarren kategoria, merkataritza, ostalaritza, turismo, zerbitzu enpresa honenari saria da Monika Babarrorentzako denetarik. Niretzat sari honek suposatzen dau, ilusioaz jarraitzi dendan, motivazioi kexauaz, indarraz, eta eskerrik asko danoi, eta martxan jarraitzuko guela denetarik. Hau hirugarren kategorixire, kooperatiba ereduari saria. Ane Arizmendiarreta eta Xabat Arrate, Opela Koopeti! Mota honetako ekimenak oso ondo daz enpresa barrizientzako. Beti itxin dugu ilusioe sari bat jasotiek, baina sari hori ekonomiko danin, ilusioe itxiaz gain laguntza ona moten dugu, hasi beharri dauen enpresa bat entzat. Laugarren kategorixire, gazten ideia honenari saria. Bakene Erkiaga, Ameslan. Lehiaketa honetara ideia bat aurkeztu hot, momentuz ideia bat da, baina futuro baten bertan lanin ikustena, zen nire helburu da neure enpresi sortzi, eta bertan terapisak inez, saldixekin jentiei laguntzi, arazo mentala dauken jentiai, eta aizialdi aldetipe bai, eta... Behatu azan kategorixi, gatu. Emakume ekintzaileari mentzio berezia eta saria. Irabazlire, Edurne Elizalde, Nare Desin. Design. Design, barkatu. Nik Nare 2020 bukaeran 21 hasieran sortu nun, ez tamakit denboa asko, baina oso esperientzi aberatsa da, bai, honeako eta txarreako esaten dana, baina nik egia esan balantzan jarrita positibo hartzen dut. Lan egiten duten 80% gizonezkoa dira, baina ez dut eukia da zori. Orduan animatzen dut ez eukitzea ez tabuik ez aurre iritzirik eta saiatzea.